Klasiko bat urtean behin lagun koinetuta errein. Klasiko bat urtean behin lagun koinetuta errein. Guk badugu nahiko zerein airien bertzuek erein. Ezari eta edozein atzaldon markina xemen. Unifrontoia eskualdeko bertso zaleen kantera. Nipi astetan bigarren aldiz irtengo naiz enkantera. Lehen aldi hartan katakume bat bilakatu zen pantera. Ta gaurko hontan dakart piztia bezatuaren tankera. Mimoak hartuta gozatzera nator zuekin batera. Txapelketak ze apar, ze glamur, ze bitxa. Aurrekoan emananik kriston palizan. Gero bigarrenean trabatuta hitza. Hauxe da aspaldian niretzat bizitza. Zu txapelketa gabe zer moduz zabiltza. Betiko antzera, libre eta malgur, egunkaririk ez dut apenas zabaldu, ta desmaiatu gabe holtza zapaldu. Ez dut ez irabazi eta ez dut galdu. Zulo ditu egin zara, nien naiz argaldu. Zulo ditu egin zara, nien naiz argaldu. Euro Disneyez, astetako sokatira. Ze ondo aigera da, gabonak pasako dira. 12 urte jada badauzkat, tan nerabe deformean. Baina joan arte ez zait pasako Peter Panen sindromea. Amak ze begita, aitak ze hortz, denak zintziliga txiki. Ze pena ez dauzkagula guraso aizu mini eta miki. Honetan ezin ados jarri, baina hau posible ere. Koinetu bat aguantatzea errazagoa litzeke. Urteekin betetzen doa gure mauka. Gora eta gora goaz, erdi astronauta. Lehenaz oroitzea daukagu arauta. Laua markada luze, egunka eta gauka. Doaz taupa, begiratu ze mundu datorkigun aurka. Bizirik jarraitzeak meritua dauka.
gauza ezkero, gure begirada, zartu egin garela, pentsa leikeia da, baina ez unai biok, betikoak gara. Zer da ba artistaren prekarietatea? Pixkat titiritero beti izatea, eta asteburutan lanera joatea, astelena helduta orduan txepakea. Zu joan lanera joan, ez zara inoiz joan. Ez inoz bai egonaz lanaren ondoan, batzutan pagatuta eta inoz doan, gustora egoten nahi zure alboan.